Tantak, uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Ibaian, erraz hauteman eta identifika daitezkeen elementuak daude. Landaretza edo ura besteak beste, baina askoz gehiago da ibaia. Ibai ekosistema izenekoaren elementu dira halaber, garraiokinak eta loiak, bertan bizi diren ornogabeak, bertan babesa bilatzen duten hegaztiak eta arrainak, ugaztun ugariak, ibaiertzak, bai eta bertan edo ondoan bizi garen izakiak edo ibaia erabiltzen dugunak ere. Eragile horiek guztiek ibaiaren portaera hidrologikoan eta biologikoan eragiten dute. Beste era batera esanda, eragile horien jokaeraren arabera, uraren jario bat edo beste sortzen da. Temperatura edo oxigeno balio zehatz batzuk, uraren abiadura bat, animalia, mikroorganismo eta landare espezie gehiago edo gutxiagorekin. Podcast honekin, uraren Euskal Agentziaren helburua da, argi pixka bat jartzea ibaien eta pertsonen artean behin eta berri sortzen den arazo baten inguruan. Uholdeen inguruan hain zuzen ere. Eta bereziki, guztiok noizbait entzun eta egiaskotzat dio ditugun balizko neurri zuzentzaileen inguruan. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta Flubiotopikoak. Flubio zer? Flubiotopikoak, uraren inguruko topikoak, urari buruzko uste okerrak, alde batera utzi beharrekoak. Maiz, euri asko egiten duenean, handitu egiten da ibaien emaria, eta batzuetan beren ibilgu arruntetik irteten dira. Uholde lautadak deiturikoak baino ez dituzte okupatzen. Alegia, ibaiek berez okupatzen dituzten lurrak dira. Euri jasa handien ondoren arroetatik jarioan doazen ur volumen handi horiei leku eginez. Orduan sortzen da interes gatazka, ibaiaren eta lur hori inbaditu dugun pertsonon beharren artean. Historikoki, ibaiak bideratzea izan da gizakiok uholdeen aurrean hartu dugun irtenbideetako bat. Kanalizazio eta iragaz gaizte horrekin, baina landaredi estalkiaren ordez zementua, harri lubetak edo arlangaitza jarrita, garai batean ertzetan bezala, landareek eta lurrak beren lana egin dezaten eta prezipitazioak xurga ditzaten eragozten dugu. Hau da, ibaietako arroen hegaletan landare estaldurarik ez dagoenez, areagotu egiten dira uraren abiadura, eta ibaian beherako higadura ahalmena. Horrekin batera, ura iragazteari eta garbitzeari uzten zaio, edo berezkoa duen fauna eta flora babesteari. Beste ondorio batzuk ere badakartzate esku hartze horiek gainera. Bertako faunaren babes eta errutelekuak galtzea, adibidez, gutxi batzuk aipatzearren. Oso garrantzitsua da ulertzea, ibai bat lehengoratzea eta leheneratzea, ez dela soilik bertako uren kalitate fisiko-kimikoa hobetzea. Lurraldea ere kontserbatu eta lehengoratu behar da. Ibaiertzak, landaredia, ibilgu ahalik eta naturalenak. Izan ere, hain degradatuta ez dauden eremuak zaintzea, horiek lehengoratzea baino askoz ere merkeagoa da. Egoera honean dagoen ibaiak hauek guztiak behar ditu. Landareak, sedimentuak, urloak, urlasterrak, ibilguetako egurra, bertako fauna eta flora, itzalak, edapen eremuak ibaia azten denerako, ibaia ez baita ura isurtzen duen ubide aseptikoa. Horregatik dira alferrikakoak eta desegokiak dragatzeak, ibaien ur goraldei eusteko. Bizkorra eta tematia da errealitatea, eta erakusten digu ibaiak etengabe garraiatzen eta uzten dituela sedimentuak eta solidoak ibilguan zehar. Hori da bere dinamika, ur goraldi naturalak bezala. Beraz, baztertu egin behar dugu, ibaietako solidoak eta landareak kenduta, uholdeei eutsi diezaiekegun uste okerra. Ibaiaren tarte naturalak dragatzeak ez du balio ur goraldi baten emariei eusteko. Eta tarte artifizializatu eta bideratuetan, bideratzea diseinatu zeneko sekzio hidraulikoa zaintzeko da eraginkorra. Ibai dinamikak berak ura betetzeko joera duela ikusten denean. Beraz,
Ur-goraldien konponbide edo prebentzio gisa, ibaia dragatzeak kalte ekologiko larria eragiteaz gain justifikatu ezinezko xahutze ekonomikoa dakar. Tarte natural batean, ibaia dragatzeak kalte geomorfologiko eta ekologiko larriak eragiten ditu. Oreka naturala hausten du, oinarrizko sedimentuak kentzen ditu, ibai ohea ondoratzen du, sano egoteko beharrezkoa den landaredia kentzen du, izaki bizidunen habitata suntsitzen du, tarteak igatzen dira, eta zubien eta beste egitura batzuen oinarrien igatzea areagotzen du. Eta bideratutako tarte batzuetan zenbaitetan konponbide partziala izan daitekeen arren, ibaiko sedimentuen mugikortasun naturala aldatzen da, eta lan garestiak behar dira sekzio hidraulikoa mantentzeko eta sendotzeko. Beraz, eraginkorragoa da eta ez hain erasokorra, gainera, ibaiari teknika bigunekin laguntzea bere lana egin dezan. Beraz, zein da uholdeek eragiten dituzten kalteak gutxitzeko irtenbide on bat. Ibaien babes naturala sortzea eta kontserbatzea, basoak eta ibaiertzeko landaredia alegia. Galeria basoa edo ibaiertzeko basoa deitua, ibaiertzak estaltzen dituen eta ibaiertzetan garatzen den landaredilerroa ibaien osagai integrala da. Lurreko eta uretako ekosistemaren artean garatzen da, eta hezetasun premien arabera ageri da ibaiertzean. Euskadiko lekurik gehienetan, ibaien ardatzarekiko 3 zerrenda paralelotan antolatuta dago landaredia. Sahaztiak, altzadiak eta Arizti, Lizardi eta ibaiari lotuta ez dauden beste baso batzuk. Ezin dugu ibaiertzeko landaredia galdu. Zerbitzu eta onura ugari ematen baitizkie ibaiko ekosistemari eta gizakiari. Korridore ekologikoak sortzen laguntzen du. Habitat ezin hobea da animalia eta landare espezie askorentzat, eta elikagaia eta babesa eskaintzen dizkie. Ibaiko mikroklima eta uraren temperatura erregulatzen ditu, itzala eskainiz eta algak ugaritzea saihestuz. Ibaiertzen eta ibilguaren egonkortasuna sendotzen du, ibaiertzeko landareen sustraiei esker eta ikadura zein uraren abiadura murrizten du ibaiertzetan, sedimentuei eutsiz eta horrela, solidoak metatzen lagunduz. Ibaiertzeko landaredia karazketa funtzioak betetzen ditu, gainera, eta iragazki berde gisa balio du. Izan ere, urak ibilgura iristeko duen abiadura moteltzen du, solidoen eta mantenugaien ekarpena murriztuz eta, horrela, uraren kalitatea hobetuz. Ur-goraldiak gertatzen direnean, ibaiertzeko basoak aliatu handiak dira uholde lautadetan, uraren indarra moteldu eta abiadura murrizten dutelako. Horrela, uholdeek ibai inguruetako azpiegituretan eta eraikuntzetan dituzten ondorioak murrizten dira. Gainera, balio handia ematen dio paisaiari, aisialdiari eta kulturari. Ibaiertzeko landarediak kentzen badugu berriz, ibaiak biluzik eta babesik gabe geratzen dira, gehiago igatzen direlako eta lur gehiago eramaten dutelako. Ibai ekosistemaren osasun egoera hausten da eta ondorioz, ibaien zerbitzu eta onura ekosistemikoak desagertzen dira. Kulturaren eta uraren arteko lotura, euskal hidronimia, Euskadiko urbideskak, uretako pertsonaiak, topikoak, urondarea, hori guztia eta askoz ere gehiago, uraren euskal agentziaren Tantak podcastaren hurrengo ataletan. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean entzun ditzakezu.